Juanchu, frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari, trainolari, Juanchu Trebol. Aupa, Juanchu Trebol. Arra, kantia, arra, pakosina, Jose Trebol. Jose Trebol. Bueno, ba... Bueno, eta engik, nunda bemene, gidarize nunda. Gidarize furronetan. Euskaren, menibilea, txapeldun batek, kone txaketa ausentera da, ibile hori, baina... Ausentera. Masa, ezin dauen da, oin da geldi, isilik janda, da barre, bestiz da biten hemen. Bueno, ba, oin lehiaketakin hasiko gara, ezta? Karo, toka. Dano gabiz lehiaketara itxaroten. Da, personas tiene, norreon zan hemen, lehiaketan, majo, Ba, ez dakit astu jate... Pantaleon, oso famoso esan, antza. Pantaleon, más majo que las centellas del mar, Sí. Bai, hombre. Majo y pesado también, Socorro. Las centellas pesan mucho, Txeko mokue. Bueno, horren kontautzu diztu izat, ando kontento y alegre, bueno, kontautzu, Bueno, dator nastien betorri bizarala. Josetxun konsejoek kon historia. Hostia, Konsejo bat, amarbarik bat. Baina luzie, huel. Spoiler, bueno, historizieta, konsejo labur. Historizieta, consejo, Bai, viva el amor. Viva el amor. Ui... Porque yo... Bueno, eta, a ber, aurreko astien ukin ginun Laizingerreko abeslari eskutu bat. Lau aukera ukin ginu zen, ontxe esango dugu zena zeintzu, zedik estekotaz buruen, baina bat A aukera zan Peio Azkarate. A ber, topauko duaz aukera. B aukera zan Peio Baños. C aukera zan Ruiz Cabestani. Peio Ruiz Cabestani. Eta D aukera zan Peio Petit Ez. Ez. A aukera zan Peio Reparas. A aukera zan Peio Reparas. Eta D aukera Peio Azkarate. Vale, hori da. Eta, bueno, audizio batzukekin jogu segiz esan, baina lehengo entzungo dugu aurreko astekue, eta, bueno, entzun, eta pentsauzuek, aber, norri zen aldan. Zer gara nor gara gu, arraimarrazo, zital jator drogoso, izar paiazo, garenaren ume surtzakaso, ta izan ezin dugunaren guraso. Ta izan ezin dugunaren guraso. A ber. Hau Peio da. Bai, Peio fijo. Andoni gaina. Erantzun ez dakit, baina bertsolari itxuri deko neke. Hori ba. Bai, pixkat bai. Peio gaina, igual. Andoni gaina, peina harikano baina Peio. Peio. Elmari, da, nurdone. Abuzula. Hori... Maño korta zan hori. Bueno, eta... Jendiek asmauin dugu. Jendiek asmauin jau. Eta gainera, jendiek audizuek bi audio etorri jakuz. Eskerrik asko aldez aurretik, ez dugu zentzun ondino audioak, baina eskerrik asko benetan audioz parte hartziarren. Eta jendean imetan dugu, por supuesto, audioz WhatsAppez mensaje bidaltzen. Eta bueno, berbakaru ala. Berbakaru da. Bai, zuriek merketan nire karu. Eta bueno, eta zelan parte hartu bidar dugun edo, igual esan bikogu. Vale. Bueno, aukerak dau, sare sozialetatik iruzkin bidez edo mezu pribatu bidez parte hartzeko. Facebooken gauz, Instagramen gauz eta Twitterren beba gauz. Gure WordPress horrian bebai iruzkina itzi alda, YouTubeen bebai, edo bestela WhatsApp bidez, 654-03-789 telefono zenbakire. Hori da, eta hori esan dugune. Hostia, Jan Rufles, mene errekan, hostia, anda, berbai petxoetxe, cabrón. Berak bota dugu, gure aberata. Berak esan da. Cabrón, pesene, berba benbiko da. Barre eta Jan. Hola, jo, rekal. Eskerra Josetxu torrena bestelan iratetan egongo ginen bakarrik elkarrizketan. Poca, fundamento etxe, amena. Josetxu me han neutralizado. Neutraliza.
Bueno, entzungo dugu erantzunek, ez da? Venga, bai. Zai, bestelan berandu milako eta azkenien lier amaiketatik, ez da, amaiketatik. Nor da hori ba, lier, nor da hori pesti hori ba. Ez dakinik. Gero txo betorriko da. Bueno. Gitxarria ez etorriko da. Dani betorri neke? Zu ez, mesedez. Zuriatik esaratuko dotzuguz. Zaitik, Rekal. Esto es como una men, Tú que no hablas y yo mucho. Es que estos tartes existen. Bueno, venga, ontxarte. Venga, audixoek. Aste honetako abeslari eskutue, D. Pello Azkarate. Aupa laixiar, ia arriesgau ingona. Peio askarate. Bueno, tonek izan dira audixoek. Puro riesgo. Bai, laburtzuk izan dira, Baina, bueno, eskertzena. Bai. Nik eratu nazare juston txakurraz. Wow. Ezagune deko sola justo en txakurre. Uste behar bila. Baina, Atzin lehar jata jota. ustot ez da bela esan justo danik, Ez. Nori... Justo. Ba, justo izin da. Justo, ez que lehen telefonotik egin du berroa. Jode, balotza baina. Ez zeutu inozu. Zeuta, da bierna que bose, que chica más maja. Bai, ez da. Bai. Ustot Durangaldeku ez dala. Bueno, ez da gio, ez da usan. Ez da usan baina. Justo ez da usan baina ezagutu dugu, ez da. Bueno, gure badago, kabise da zita, Ai, Josetxu, jo. Zita. Gure zure telefono pasetie? Bueno, ez da gio. Ez dakigu zer, bueno. Datorren hastien, jakingo zuen. Josetxo, como hila, propando, Josetxu, etorten da negun bakotxien bere zera egin dau, Bai, Ostras. sartu bira hor. Bai, Gustavo egin da, eta beti, ligetako aukeri ez dago galtzen, Josetxuk, Ez dago galtzen. Jo, Amaietari eskatutzen zita bat. Bai, eta letiri, Eta letik ingelitu zinen ala? Ke ba? Ez dutxun kontestau? Honitzen jata goiz guztian pregunten, askatu nesan igual, sortierra señor Raba. Oye, muy bueno, quiero felicitar cocinera eta etzan cocinera igortetan. Jo, la leche, baso sartu bizinen kozinara. Aba, zemina, ez duziztin itxite, Jo, janda moskortu ia ben, Josetxuk. Janaz moskortu esanik mosto, anan. Mosto, bai. Hombre. Pero, claro, beiruzku eta bainoko eta, bueno, sin más, errabakunak, lete. Bueno, Josetxu, eta zuk norru uste zuizen dela lau okeretatik. Ni Peio Ruiz Cabestani, el mejor ciclista que ha traído el mundo. Ez da ginekarek kantureko doainik gukingo da den, baina, bueno, entzun daigun erantzune eta ontsegoz barriro. Aupa laixiar irratiko entzule guztioi, ni Peio naz, Peio Azkarate, eta eskerrik asko hemen parte hartzie iztia gaitik, eta hori, besarka badan ontzako eta gozatu arazten jarraitu. Bueno, eskerrik asko zuri, Peio. Peio Azkarate izen da erantzune. Bai, Peio. Peio Bilbao, beste txirrindularion bat. Peio Bilbao, bai, egize da. Bai. Zein hobeto, Peio Ruiz Cabestani edo Peio Bilbao? Peio Bilbao, Etxeko. Claro, Peio. Oh, Peio. Peio Azkarate, chico majo, Bai. Rapero. Lo creo, rapero. Bueno, Rapero, bertxolari. Eta oin sosketi Claro. momentu deneko, ez da? Oye. Kamararen bat mesedez grabetako sosketia. Ni desenfokause, badakizuen ni anonimos. Ni nasa Bai, anonimos. Josetxu, Josetxu. Gero paparazziek baserrira eta kasi animalismoa. Hola igual gehiago legauko zinu, baina bueno. Zure anonimatue gordeko dugu. Beti kutxu sarma tiene, Sí. A ver, redoble ipinibiko, ez da? Redoble apurtxo bat. Eta bueno, gaurko saritue, gaurko honetan saritue. Baten autongo. A ver, norda. Garazi Areitio. Epa, Garazi Areitio. Boleto bikoitza Garazi Areitio. Gure esatari da nirati Areitioren Nire aizpantzako. Bueno, deitu emikotzia, ez da? Nik uste duzu deitu. Qué fuerte, Ni, qué baina nire ezin casualidad, aipini. Baina nire telefonoaz. Justo. Vale. Lehenengo telefono tiene que coger, bestela ez da usarik, Está el recal.
Hartzen bideo telefonua, bestela... Hartu bideo, Hori da. Eneko bikandi moduen ez daikela ibili. Hori da. Ez daikela egon... No, vale. No cantemos Victoria. Eta hartuta kolgau bez, No cantemos Victoria todavía. Rene, mititan zabizo, Hostia, Josetxune lekuzue. Josetxu. Juantxu, hau da Juantxu. Juantxu. Juantxu, larrazuko lekuzue, Juantxu. Apa, Juantxu, goaitzia betik, zelan de familia, Oine, utzek eta jaun baina hasi ikusuza, oine, otozta. Bueno, nik silenzioa berri eta nik berroan bier. Bai, zugein berba. Juantxu. Sosetako etorri zata. Bueno, da nik pregunti, nik konsejuek, ibilio zuzuek... A ver, bagabiz daiten. A ver, deike gabiz, Josetxu, a ver. Pon altavoz, si no, no oie. Bai. Kiwi. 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 Hola, Kiwi. Hola, Kiwi. Hola. Que maja, Kiwi. Zeriozu. Zer bierdo Zer bioten. Kiwi, saritxe, lezuzuk, saritxe, Kiwi. Irabazi dozu laiziarratiko poleto bikoitza. Bueno, lehenko zaitu lak emozio indana, Bai. Gila emozio izen da. Zaitu monda, bena, bai. Lehenko zaitu eta ez da hori nezer. Ja, ez da. Bueno, eta boleto dobli ezetarako. Katazka tabernan, gozari bikoitza. Bikoitzantzako. Gara, toketa maiatu nigaz jumizara. Zer? Toketa maiatu zaria inbila kostezu niri, ez da? Amañao ez da esto, Bai, eskerrik asko, Kiwi. Pitxin, naletxez, Bueno, bagarazi, datorren astien egon zaite atenta. Bai. Eta bertok eta maiatzun. Eta hartu telefonue. Ez izen eneko bikandi. Eneko bikandi moduen ez izen, Vale. Eskerrik asko parte hartzearen garazi. Kadaka. Bai. Gero arte. Pero que zaskas lechan, Bai. Gotiko ere, Eta honek bitartien ez die asko isiltzen. Lotxatisek ez Ja, ez horregon dio. Oye, que zaskas, kotxau, que la hostia. Honek enbio mala propaganda. Laixi hartzen amaitzen dugunien, enbiogu ordu beteko saioe, Errekal eta Josetxu. Bai. Elkarrizketa... Bakarrik. Kaleko soinu gordina. Josetxu berba egiten eta Errekal jan eta barra egiten. Horrek, enbidia, coño. Bai. Bueno, da maitu da. Ez da maitu diño. Hay más. Datorren asteko lehiaketia presentatu. Pesaus, hombre. Venga, va. Pesaus, gu? Inor baino gustora oso zamen da, mikrofona aurrien. Mikrofono gustau. Hori ba. Bai. Gustau da, Josetxu konsegu eta... Ikusten jatxu, gustora oso zela gure. Ez dut erantzunen monda, Zer erantzunen monditzu ba? Bileosuaz, Josetxun konsejuek. Ba ez, alba da ez, eta inoz. Oso txarto. Oso txarto zen inge kon... Ba, bardin da. Bardin da, zer? Asarratu jako, Josetxu. Pikau da. Ez da pastan, ez ebes. Ba, ez badato, Roberto, gizizan, asek. Bueno, da gero... Baina etorriko da. Gero faltan botean du. Roberto, baina gero lehengunien, oye, pidiendo sopitas, Josetxu, pidiendo gozu, hau ditxotxu bat, pantalion da. Bueno, pantalion bada, pantalion. Josetxu, gero faltan botean du. Avión pantalion. Gero kabon zarra diela eta, hemen no que me sueno que está Josetxu, que yo soy aquel negrito de la África tropical. Oye, que se ore Josetxu clave pieza pilar, es aquí grande. Da punto. Josetxu accionista, bardena. Bueno, eta Josetxuren monologaren ostean lehiaketara bueltatuko gara. Bai. Errekal, jati itxitzepa, burrat, hostia. Nunca. Nunca. Bueno, gure osua jakin datorren azteko lehiaketa zein izango dan, edo... Ba, lehiaketa bardinez, Laixinger, lehiaketa bardine, eta lehia... Ez que zenan izenela... Nik etakian horrek bestiek itxilduzten egin estanarek esaten dugu erronka barrixe. Erronka barrixe. Eta abeslari barri batekin gainera. Lau aukera emango duguz, baina bueno, lehenengo entzungo dugu Laixinger barria. Oso polite dana, eta asko gustako jakule usteot. Eta ordu, Este, ba... Ametxak ez dauka mugarik eta nik aldegin nahi nuke hemendik. Benetan gogorra eta ausarta bazara ino
Bukatuko duzu. Ta orduan ahaztu bihotzez maite zaitu, zuk ere maite nauzu. Bizitza bategin apolitagoa da bihotzez maite zaitu zuk ere maite nauzu. Haue, Jesus Arlobiek ikusten nau, Jesus Arlobiek. Dios anima, da gure maitasun garra. Ez ala, Jesus Arlobiek ikusten nau. Horre, muñekuek burrukan da. Joe, uraspizien besta izin. Keba. Ezin da. Imposible. Imposible. Botadas guzti zentzumi. Hombre, bai. Dana. Bueno, Nik enbano berbarik ez, enbano dana bota eta tras. Bueno, Jesus Maria. Politxe pizi, Gustabiatzue? Bai, oso politxe. Oso imitazio. Rekaleke edo jan edo barre, ez que no hay punto a medio, ez daki, goten. Jan edo barre. Originala no antzeko izen da, Bai, super ondo. Ez da izen originala. Ez da izen. Beste batek ante du, ez da Bulma. Hori da. Ez da Bulma. Ez da Bulma. Bueno. Bueno, dizingo. Bueno, aukerak emon biherko dugu, Zeti, claro. Gainera imita goin da benez, ez da oso bueno, baina, ez que deko atake risa honek gure gitariak, eta ez dakit aukerak esateko... Aukerak esan horretik, Bai. Venga, va, sí, dale. Animo. Dale. Bueno, izitzen den artien tekniko, datoren asterako ekarri bizu. Astion goizeko beratzietan, atzo goizeko beratzietan Euskadi ratian, esan da errepiden egoera moteko orduen. Bai, atake herriz emotzen esatari zeri da, da ezin esan da, kotxea iraunita, Bai, polite hori ikarri mida hona, Euskadi ratia. Bai, baina seguro esabela eukin Josetxu bat aluen. Bi Joset. Imposible. Eta bilrako lehen moden, jane ez dakit iban, baina le dios barre. Txiko ez da zu barre, Venga, va, Rekal, dale. Venga, zeintzuk di aukerak. Venga, estenetako lehengo aukera. Venga, a ver. Ez da horredoblerik honetako, oza, dana guartetak, Nerea alias. Nerea alias. Betimuko aurkezlea. Oso mitika. Oker Santxakurre. Eta oin dabil ETV-biko programa baten ez da izan ditzen da, baina, bueno. Bai. Nerea alias. Como dato. Hori da. Castellano hain dabil. Castellanos Nereak izango jaukera danak. Vale. Bigarrena Nerea Ibarzabal. Nerea Ibarzabal. Ertzolari ze. Hori da. Aurrekoen elkarrizkete eukin inoen, beragaz. Hori da. Ja, baina horri Harry Potter guztien dago ez Son Goku. Ba, nik uste Harry Potter guztien dago nari igual Son Goku bai guztien dago. Amigo. Bueno, ze aukera? Ze aukeran, Nerea Urbizu. Nerea Urbizu. Eta nor da? Nerea Urbizu, enekantakeko... Ekoizlea. Aktore, kompositore, eta hainbat gauza gehiago. Aiba. Nik ez dut ezetzen. Ez duzu ezetzen? Gero talde bat... Ni Katamalon ezagutu. Bera nahiakin euken talde bat Katamalo. Gorka Urbizukin. Abaitu. Bai. Entxufa. Bueno, da, la barrena. Baina, bueno, kantau egin deusko eta gainera olaku egin zubiar. Josetxu, Gero hau entzuten badau zer. Gero hau entzuten badau zer. Uno ez dakigu ba. Uno nerea maja. Zitza, uno oso ba. Josetxu mene beti presta, Nerea entzuten baduzu, ez despedidu, bale? Bueno, baina un niño va falta da, va falta. Es que hau enbejaten dau. Eta azkeneko aukera, Nerea Mujika. Nerea Mujika, hombre. Bueno, rapido eta zezuzundo. Gerediaga elkarteko zuzendaria. Gerediaga elkarteko zuzendaria? Claro. Oso hurbilekue. Le pega, Son Goku. Bai. Claro, le pega. A ver, repasetan dugu zaukera dana de tirada. Nerea alias, Nerea Ibarzabal, Nerea Urbizu, ala Nerea Mujika. Zein da gure Laixinger
Entzun ondo de programiak, pista gorda, bido, Eta parte hartzeko, barriro be, esango dugu. Pista gorda. Parte hartzeko, sare sozialetatik, Instagrametik, Facebooketik edo Twitterretik, gure WordPressien laixiarratia.wordpress.com, bai? YouTubeko bidizueme bai? Iruzkinetan. Hori da. Edo bestela WhatsApp bidez, barriro esaten dugu audizuek eskertzen dugu zela pilo bat, zuena botak entzuteko. Bai, audizu, así conocemos voces, joder, la hostia. Eta bueno, WhatsAppa, 6-4-0-6-7-9 telefono zenbakire. 6-4-0-6-7-9 es que sekulo ez dut esan. Ez dut esan sekule? Ba esan barriro. 6-4-0-6-7-9 deitu bialdo, audios, opa, ni ez dakin hornaz, fulanito benganito, eta bueno, gaurko astenetako saritue parte hartzaile da, errekal eldezko jonante, eta bueno, nik asko entzuten dola izia, pero pixka kontao, ez da, ez? Pixka kontao. Bai. Bueno, es que eta en kasu Josetxun konsejo ere. Bai. Es que hastien me audizu politek, oso politek eta aboz dotoriek, pasera dos voces, bata grabe eta ez politek ja. Kontau zozer, gure entzulintzakota, Josetxuntzakota, errekalentzakota. Eta hori. Bai. Nik ametidu bio eta inberte aldiz errepikatziena telefono zenbakize, ikasietela buruz, telengo gunien eskatu estienien telefono zenbaki bat, niri emon biherrien laixiarreko emonabela. Gero, azkenien kontatu nintzen horietzala nirie, baina... Jo, irati, problema tienes, ligau eskero, Laixiarratira. Laixiarratira, itxuko da. Que no llama, joder. Que no llama. Josetxu itxiko txegu telefono, bera kontestau dixen eta bera kengo daude Celestino. Ez badau beretzako hartzen. Beretzako. Venga, ba, nik egote kupido. Bueno, eta honekin ikustu dia amaitzen dugule, ezta? Ja nahiko ekin jogu, Josetxu bai ja etxera gombida faltzen. Zeti ja beratxeko berandu da bizar goizien goizaltzau bida. Bueno, bateko etxeko, posaitu, bueno, bateko, Jo horrekalbe etxera juteko nik ustu dagoela, zeti ja barre nahikoen jau. Bai, ja, eta jandauz. Gube aguantau dugu nahikoe. Aguantau dugu nahikoe. Bai, aguantau dugu bai. Esan, Josetxu, ja. Joder, tengo intrigas terrible. Ahora me trasto mordo, kajak, fundak. Hori guna esaten ba? Ia ba. Ez que sepas funda ba men? Ba, ez aizuzu, Josetxu? Ez aizuzuk? Ez nik ez aizu tipo bater dilo, eta uni jarritxe. Gero hay una funda enboten dabe ejecutivo en maletie, eta gero, holako handi bitxe, ez da trompetako. Ba, nik ustot, igual berak esplikau eskero... Bueno... Ez da, holako barre raro bat ipini uste, orden... Nor da ba? Ba, lier retoriko jaku Lier taldekue? Lier taldeko lidez. Nor zozua? A ver, ipini hotxe su mikrofono, a ver, nordan esateko. Venga, nor zera. Ordeko mikrofonoe. Ba, emon play. Badabil, estabil. Usto behetz. A ver, inberba probat. Ez, estabil. Emoi hotxe su mikrofonoe bajo zetxu. Da, ni bape barik, Baso bape barik. Neiku eberbein duan txuriekekik. A ver, Lier, Apagabon. Ez aizkuzu, a ver, nor zaren eta zaitzi zatozen eta zerren bihordozun. Ba, Lier, naz, bainerikue da... Ba, gitarri joten daru denpora neikue. ¿En qué grupo? Ba, grupotan ibilinaz. Trastorno taldiaz, hasi nintzen, bastante gaztetati da... Ba, oinartino... Nebadaz behibili gara. Nebada? Da, ba, Nebadaz egin du... Ba, rock and roll geixen egin du Nebadaz da izen da. Da, gero, ni beti ani jo tetxien da, beti guztu bizin jate...